Arrastei ondan hori, saio hau berez, Orozkon egitekoa zan, martxoan, bai, danotaki zuen motiboagatik, bertan bera itxi behar izan gendun. Saio hau kultur barikuak ekimeneko hirugarrena izango zan, kultur barikuak berbak berak dinoen moduan, kultura eta barikuak alkartzeko ekimena da, eta hilean bariku baten egiten da ekintza hori. Oraingoan, Orozkotik urrun, bariku baten bertsoari lekua ingo dutzegu, eta beste modu batean badabe, bertsoaz, bertsolariez, musikaz, musikariez gozatzeko aukera emongo dutzegu, Orozkoarrari zein beste dozin txokotatik gugana batu danari. Eskerrik asko beraz, Orozkoko udalari saioa antolatzeagatik eta laguntzaile egiteagatik lanku eta bertsozale elkarteari mila esker. Eta sarreratzu eginda, bertsolariri emango utziete berbea, eta agurrekaz hasiko zarie. Hirurok altzau mesedez. Eta agurrek, berez agurrek edo sarrerak izango dire, gure dut errebindikazioak egitea. Errebindikazioak askotan agerian erbaten duguz, eta beste batzutan apur bat gordeago, horrek esatea edo egitea gure dut. Agerian daroa zuzen batzuk ezagutzen duguz, beste batzuk gordeago daukozuez, zer errebindikatzen duzu zuok zuen egunerokoan? Kontau, errebindikazioaren bat. Agerikoa zein gordeagoa daroa zuena. Aldarrikatu nahiko genuke etxetik ateratzea, lehen besarkada nori eskeni begitan aukeratzea, aldarri asko kantatu dugu falta dena goratzea, eta barrurantz esandakoak gero egiz gauzatzea. Berrogei aldi hau zertan datzan denok jakingo duzuen, zer ezin dugun egin jadanik buruz badakizuen, beldurrarekin bizitzearen kontrarioan nauzuen, kamiseta bat egingo nuke musukatu nazazue. Baina horren partez egin liteke emojiren bat klikatu, jaso nahi eta ezin jasoak sarri egin hau pikatu. Alabanago nere buruak egiten hau kritikatu, aulegoteko eskubidea nahi nuke aldarrikatu. Ta aldarritan agortu dugu aurretik nahiko eztarri, maiz egoerak behartu gaitu oihu egitera larri, baina barrurantz begiratzean zer kantatuko elkarri, nik isiltzeko aukeren alde egin nahi nuke aldarri.
hauen bolada nik oso presente daukat. Bakarrik bizi naiz berez, ta nire moduan hainbat. Ta gaztetxen mugimendua plagiatuta erabat. Aldarrikatu behar genuke etxe baten maitale bat. Aldarrikatu leike etxe bat, aldarrikatu ligea, edo seguru egitea geuk geure etxerako bidea, edo beste bat izan liteke aldarrikapen idea, dena ondo ez joanagatik pozteko eskubidea. Eta aldarriz beteta daude herritan horma ziurrak, kamisetetan janzten ditugu margo gabeko apurrak. Zaldi bartalka eta beste mila oiukatzen ditu lurrak, eta bertxotan jartzen ditugu guk harridura ikurrak. Lehen lerroan ematen dugu sarritan gure partea, eta kostatu egiten zaigu nahi duguna esatea. Zalantzan egon ezkero berriz nora zabaldu atea. Garai hauetan normalena da kontraesanak izatea. Aldarrikatzen ditut kontrara, esaten ditugun hitzak, langileentzat duinak diren, orokor diren baldintzak. Aldarrikapen asko ta asko naizta izan bertsolaritzak, nik aldarriak baino nahiago izaten ditut ekintzak. Zutundu hirurok berriro mesedez. Eta pentsazina emoten dauen arren, oporretan joango zarie aurten. Udako oporrak prestatzen zabizie hirurok. Bakotxa bere aldetik dabil, oporroiek prestatzen, eta egoerak olan behartuta badakizu oporra astezinak izango direla aurtengoak. Eta ilusio handiegaz zabizie. Baina zuontzako zer da oporraldia astezina? Nora joatea? Nogaz? Zertara? Baina ez duzue zu honetik kantauko. Zu oiana heldua izango zara. Heldua gazte-gaztea ez, zaharra bez, 55 urte ingurukoa. Zu honintza atzoa izango zara, 80 urtekoa. 80 urte ingurukoa. Eta zu alaian nerabea, 15 urteko nerabea. Orduan, kontau, zer daukazue buruan hor, udako oporren inguruan? Nora joateko asmoa edo?
Banik exigentzia det, nahiko eskura jarria, exigentzia maila det, nahiko eskura jarria, ez da berdin aztezina eta gogoan garria. Edozein hotel litzaken, luxuzkoa niretzako. Edozein hotel litzake, luxuzkoa niretzako. Zepilu bat baldin badu, agin postizuentzako. Hartzeko tekila roxa, tekila eta tutti frutti. Hartzeko tekila roxa, tekila eta tutti frutti. Edozein leku da ona, gurasotatik urruti. Banik ura ere edan, nezake oso gustora. Banik ura ere edan, nezake oso gustora. Ura ere oporra baita, zugandik 3 metrora. Ni ondo moldatuko naiz, terrazetan nire kasan. Ni ondo moldatuko naiz, terrazetan neure kasan. Eguerdian ardo beltzan, 12 biter kasan. Ni ere ados nagota, joan naiteke tabernara. Ni zurekin ados nago, joan ninteke tabernara. Leku guztiak dira onak, alkola merkea bada. Tanien abil bidaia, urrunda luzeen eske. Tanien abil bidaia, urrunda luzeen eske. Etxekoak faltazkero, oporrak izan litezke. Enuen uste sekulan, hau aitortuko nuenik. Enuen uste sekulan, hau aitortuko nuenik. Bizitza oporrak dira, alargundu nintzenetik. Eguzki handi bat zeruan, eta urruti odeiak. Eguzki handi bat zeruan, eta urruti odeiak. Ta apartamentu batean, kuadrillako 40. Gogoa dut iritara, ustekabe joateko. Gogoa dut iritara, ustekabe joateko. Ez zaizkit gustatzen baina, joan naizela esateko. Alde baten arratian, bestean araba berdin.
alde baten arratia, bestean araba berdin, Orozko bestago gaizki, nire edadearekin. Naizta ez dudan aitortzen, ta aitortuz naizen lotxatzen. Naizta ez dudan aitortzen, ta aitortuz naizen lotxatzen. Oraindik gurasoekin ez dut hain gaizki pasatzen. Etorri Alaia eta Oiana aurrengorako. Alaia eta Oiana bikotekidea zarie eta alkarregaz bizi zarie. Zu Alaia irakaslea zara eta zu Oiana tabernaria. Martxoaren erdialdetik asko aldatu da zuen bizimodua eta zuen diru sarrerak bai. Oiana, zu arduratuta zagoz eta ezagoz gustura Alaiaren soldatagaz biziten. Gaur azkenean, afal orduan gaia atera dozu. Zure, sentsazio txar hori edo, adirazi dutzozu Alaiari gaur. Zuen bizimodu aldaketak eragin dauen sentsazioa edo, batez be, Oianarengan, hori, komentau duzue afal orduan. Bat irakaslea da, eta bestea tabernaria. Zure soldata tarteko, lanik ez baitzaitaseko, zu serbitzeko premia daukat, zer nahi duzu edateko, zer nahi duzu edateko. Ez zaude oso piztua, usaintzen dut arriskua, ez erratera aurretik maitea, irentxizazu listua, irentxizazu listua. Baina ez da hain bapoa, bertan trabatutakoa, trago txarrena beti izan da, bestei sobratutakoa, bestei sobratutakoa. Ematea lanbidea, taldatu zaizu idea, baina noiztik bereizten ditugu, zurea eta nirea, zurea eta nirea. Egoera honetan gaitz, sentitu izan dut lana maiz, eta nerea falta denetik, ondo bereizten hasi naiz, ondo bereizten hasi naiz. Nigatik lasai bederen, igande eta astelen, zure bizitzan lehenengo aldiz, hartu ezazu atxeden, hartu ezazu atxeden. Ai atxeden hautatua, izan bali
baino ezin dut kenduta berriz, sorbaldan daukat trapua, sorbaldan daukat trapua. Obeditu, obeditu, zerbitu eta zerbitu, trapua urduzu baina ez zaitez, zer horri trapu sentitu, zer horri trapu sentitu. Sentitzen aixe lebre, guztia garbituz trebe, jada etxeko edalontziak, ez dira gardenak ere, ez dira gardenak ere. Islari etzaiozu galde, irtengo zaigu debalde, topa bat egin behar genuke, etorkizunaren alde, etorkizunaren alde. Kendu soinetik pixua, ta edan tragoz izua, zatoz balkoira bertan jarri dut, gaur terraza zerbitzua, gaur terraza zerbitzua. Gustatzen zaizkit jolasak, ez estutzeko arnasak, altxako dira pertsianak ta, beteko dira terrazak, beteko dira terrazak. Erdu honintza orain, honintza 3 abanera eskatuko txudaz. Hola, simple, ezta? Baina bakit, hori egiteko, hori baino gehiago egiteko gai pasarela, eta pruet estutu ingo zaitut. Nik oinak emona ala, zuk bertsoa osatzen joan beharko duzu. Bai? Lehenengoa esango txut, eta, gero. Ia, lehenengoa. Aktualitatea. Gai bakarrak betetzen du Debatea. egun aktualitatea, asmatua den edo ez, Agintea. horixe da debatean, birus ikusezin batek, Ospea. hartu digu agintean, zer den ez dakigu baina, Trukea. ederra dauka ospean, Txina estatu batua, Merkea. boterearen trukean, bakuna ez da izango, Limitea. itxura baten merkean, gizarte honek non dauka, Gentea. aguantea limitea, momentuz ardien gisa, portatzen dabil jentea.
Hemen doa bigarrena honitza. Plazara. Noiz aterako garagu Kontrara. berriz bertzotan plazara, entzulerik gabe gaude Algara. ohikoaren kontrara, nundira zuen txaloa, Behar bada. negarra edo algara, etxean igarriko da, Bada. zeo zerbait behar bada, eutxiko aldugu denok, Gara. hau asko luzatzen bada, edota emozionalki, Tristea da. guztiok itoko gara, inor bez ukitzea, Besarka da. oso gauza tristea da, gustora hartuko nuke, edo noren besarka da. Hauxe hirugarrena honitza. Txapelduna. Ta orain medikua da, Ahalduna. gizartearen txapelduna, osasuna zaindu leiken, Maitasuna. jangoiko guzti alduna, baina nork ematen dio, Laguna. gaixoari maitasuna, ospitaletik kanpora, Arrotasuna. gelditzen bada laguna, jadanik sobera daude, Eguna. dirua arrotasuna, gauza simplen esperoan, Sorduna. pasatzen dugu eguna, guztiok gara maitasun, Zoriontasuna. zatiren baten sorduna, ta eguzkiak ekarriko aldu zoriontasuna. Ederto, pena da, ez entzutea txaloak ze benetan benezi dozu ez, benetan. Deskantzu barik honitza, erdu honitza eta alaia orain. Eta musikariek benezi da bez ba, txaloak. Eskerrik asko. Tira, askotan ibilten gara interneten arakatzen, ea gutaz zer ibilten dauen, zu ope seguro inoz ibilizariela. Ez dakit onartu eta aitortuko duzu, bai, seguro ibilizariela. Ni bai, ni ibilinaz. Eta honintza, zurean ipinten dago. Honintza enbeita maguregi, kasetaria, bertsolaria, ideologia independentistadun politikoa eta feminista. Zurean Alaia Martin Etxebeste, bertsolari eta kasetari gipuzkoarra. Tira, bat egiten dozuenez ba, horreri heldukotzet. Bio kasetariak sariela aprobetsatuta, argi dago komunikabideek pisu handia daukiela gure artean, eta horren inguruan galdetuko zuet. Jakin gure dut, zer iruditzen jatzuen gaur egungo komunikabideen jokaera, zer eragin daukien gizartean, herritarron benetako interesei erantzuten dautzien, horren inguruko hausnarketa bat eskatzen dutzuet. Kasetarien ikuspuntutik, kasetaritzaren edo komunikabideen jokaeraren inguruko hausnarketak edo ideiak.
heltzen digute irakurtzeko, ta jakiteko estresa, gero nola galbaetik pasa, ta dena nola espresa, mas mediaren eraginena, ez da zehazten erreza, eraikitzen den zerbait delako, benetako interesa. Benetako interesa. Naiz ta ezin den objetiboa, izan berez gauta egun, nabaritzen da idatziala, ze intentzio daukagun, modu errez ez funtzionatzen du komunikazioak ilun, gezur handiak esan, errezinistu ditzagun. Errezinestu ditzagun. Eta horrela bete zaizkigu, kale elkarrizketak mitoz, horrela bete zaigu guztia, neskaz edota mutikoz, aztertu behar genuke prentsa, geure eztarritan itoz. Ume bezala ezten gaituzten, edo iritzi kritikoz. Edo iritzi kritikoz. Alperrik egon gaitezken, zentzu kritikoaz adi, sartzen dituzte manipulatuz, horren beste gezurrandi, ta batek hitza kenduko dio, atzo esandakoari, hemen pelota egiten zaio, boterea duenari. Boterea duenari. Eta berdin du botere duna, baldin badago zoroa, edo botere naia badauka, ta izorratzeko gogoa, hola albiste bihur liteke, txakur baten mokordoa, saltzen dutenak oiexek dira, beldurra edo morboa. Beldurra edo morboa. Ta euskalduna ez da honetan, adibiderik onena, telebista bat sortu ziguten, publiko euskaldunena, unibertsitate klase baten, ETB jarritatena, hori da kazetarion batek, egin behar ez duena. Egin behar ez duena. Ez egiteko ordea ez da, geroa betetzen trabaz, ETB bat eta ETB bi, nasten dira begiradaz, denboraz ere zein ezberdinak, diruz edota taupadaz, antza askoz gauza gutxiago,
gertatzen dira euskaraz. Gertatzen dira euskaraz. Euskaldun oso gutxi gaudeta, zertan euskara arnastu, asko zobe da Espainiako kotileo batzuk naztu, argazkion bat bada ETB-n nahiko lukenak hartu, Karibe konkistatu nahi dute eta etxeko ahaztu. Eta etxeko ahaztu. Etxekoekin soilik baitoaz, mundurantza oporretan, gastatzen dugu konkistatzen ta, tren handioien obretan, eta bideak bide txikiak, beti bide zidorretan, berria beti berritu nahian, ta gara beti zorretan. Ta gara beti zorretan. Garaituko du alako baten, garak bebere problema, ta euskarazko edabidek sarri eman dute pena, atera kontu zein litzateken gure aholku honena, berria hartuta irakurri, ta aurrere sinestu dena. Ta aurrere sinestu dena. Erdu, Oiana orain. Oiana, bidaia egingo duzu orain, umezarora. Askotan, umetako ametsin inguruan preguntetan dozku eta batzutan akorda hobezkara egiten, beste batzutan ausartu egiten gara eta errepasua egiten dugu. Oiana, jakigurot, umetako ze amets bete dozun ja? Zer betetzen ari zaren, zer lortzen ari zaren, eta ze amets daukasun geroan betetzeko. Bai. Umetako ametsen inguruan, jakingure dut, zer bete dozun, ja, ze amets bete dozun, zein betetzen ari zaren orain, eta zein gura dozun geroan bete daitela. Umezaroaz ez diot ia ezer galdetu aspaldi, behin izan nintzen ume kezkati eta ameslari ari. Importantea izan nahi nuen, banuen nahiko ausardi, eta askea izan nahi nuen, horixe bai nula argi. Ta oztopoak erantxiarren, geroztikan bideari,
asmatu dut bai, baina enaiz izan handi. Lehendakaria izan ninteken eta lortu orea, zein astronauta bidaiari bat, ta hortan jarri adorea. Importantea izan nahi nuen, ta aske hautsi moldea. Importantea zer izan leiken, aldatu egin zait ordea. Gaur bertso bana eskain dezaket, ez da risa belgordea, eta bidea bilakatu zait amestu baino bea. Espero ez ziren bide mordo bat agertu zaizkit eskura. Pauso erren batek bide hobe bat maiz zabalduko ez du bat. Baina izardiak ximeldu egin dit, aurrarek zuen freskura, eta geroztik itzuli nahian, pozik nenbilen lekura. Handizatea falta zait berez, sabaia ez baita muga, handizateko zaindu behar dut, izan nintzen ume ura. Etorri barriro Oiana eta Onintzagaz. Oiana, ez dakite akordako zaren, zu lehenengoz, uste dut lehenengoz izan zala, Orozkon dantzan joan zinen. Sagartu obereagaz, akortan zara. Bai, frontoian handanu dantzan eta ikusleok be posposik. Martxoan, bertzotan joango zintzen, joateko asmo eukizen duen, baina bertan bera geratu zanez, pena handia daukozu ez duzulako Orozko ezagutu. Eta Onintzagana jo duzu. Onintzagin baino gehiagotan egonda, jai giroan kantau dau, jaietan, bertso afarian bebai, inoz lo bere usteote Orozko nindauela, berak esangotzu zelakoa dan Orozko eta Orozkoarrak, zelakoa diren. Zu galdetu gure duzu guztia eta berak jakingo dago erantzuten.
baditu zera jakina, bertan bertxotan egin baitezu mila bider alegina. Lo ere bertan egin aldezu, erantzun bada duina, eta merezi aldute loa bertan galtzeko adina. Sarri ipini izan didate, orozko arrek niri zitan. Berez da herri nahiko normala, ez bereziki politan. Lorik sekulan ez dut galdu, ondo pentsatzen jarritan. Baina akaso joan izan zait, gero etxera etorritan. Ez dakit beraz ez duzun edo, etzen nuen nahi erantzun. Gaurik pasatu alduzun bertan, horixe nahi nuen entzun. Eta bertxotan betiko miten, nola eduki dituzun. Euren ze amets konpartitzen den, kontatu zazu segitu. Berez ez ditut nik ezagutzen, hango biztanleak denak. Da asko dira plazan erdaraz, eta ibiltzen direnak. Eta besteak amets goxotan, munduko euskaldunenak. Ta iruditzen zait bigarren oiek direla berez onenak. Banik euskera zentzun nituen, bertan izan nintzanean. Baina trumoia lertu zigunta, aizek ezka aidanean. Arkupe baten egin nundantza, elizarkupe barnean. Eta orozko nolakoa da, ateri dagoenean. Metro karratu piloa ditu, berez puntatik puntara. Hainbeste etxe historikota, landa paisaia pasada. Baina gauza bat esango dizut, lagun min baten eraran. Nik ez dizut hau sekula esan, baina oro
orozko araba da. Hortxe jarria utzi diguzu polemika tartetxoa. Berriro ere izango zera kantatuaren presoa. Bota zaiezu horren amultxu, zabaldu ondoren besoa. Etxera bueltan, kotxean noizbait, egin zenien bertsoa. Txapeldun batek ezin du bete, bere lurraldean etxaiz. Txapelduna naiz musikan Bilbon, ta Karrantzan ere bai maiz. Naiz ta Orozko baten batean, egin izan zaidan hain gaitz. Hemengoa ere izan behar badut, bada izan egin beharko naiz. Tira, oiana, memoria ona. Honintza aprobo duzun, esan behar nutzun, bai ez dakit aprobo duzun, Erdu, Alaia, orain? Alaia, sarri aipatzen dozkue betaurrekoak jantzi behar duguzela. Lurraldetasunaren betaurrekoak, entzuten da askotan, jantzi betaurreko moreak, eta bar. Nik orain, betaurreko batzuk emango dutzuaz aukeran. Betaurreko moreak, betaurreko baltzak, alabapez. 3 aukera horrek. Eta 3 esparru esango dutzudaz, eta zuk aukeratuko duzu esparru bakotxean ze betaurreko jantzi. Errepikatu alduzu, 3 aukera dire eta 3 esparru, baina... Lehenengo esparrua kultura izango da. Kultura. Kultura esparruan ze betaurreko jantzi behar duguz. Baltzak, moreak, alabapez. Norberaenak. Kultura batek lagun lezake, herri arima biluzten, eta nahi dugun jokabidea sozialki erakusten, baina aspaldi artistak ez du agenda bat ere puzten, betaurrekorik gabe onginago, ez baita ezer ikusten. Bigarren esparrua, Alaia, politika. Politika esparruan, ze jantziko zeunke 3 horietatik.
Politika da funtsezkoena, jendarte bat eratzeko. Balio onak, neurri justuak, herriz herri edatzeko. Baina hobe dago azken boladan, beltzoiek aukeratzeko. Niri gogoa sartzen ari zait, begiak ateratzeko. Azkena, alaia, kirola. Kirolean, zein jantziko zeunke. Nik betaurreko moreak nahiko, nituzkenez aukeratu. Kirol kontutan dena ez da berdin, naiz eta berdin trebatu. Lentillak ere ez dira aski, edo guri galdekatu. Ez alda hobea, jendarte osoa, miopiaz operatu. Tira, eta akabetan be hasi behar gogu. Erdu, azkenengo gai emongo txuet, iruroi. Zoritzarrez dapen handiz, ezin izan dugu saio hau Orozkon bertan egin eta Orozkoko publikoagaz. Baina jente askok ez daki, zuok zulotzu horretatik jentea ikusi egiten dozuela. Zuok hortik begitu eskero publikoa ikusi egiten dozue. Orduen eskatuko txuet, horra kamarari begitu eta kontatzeko zelan dagoen jentea bertso saio hau entzuten. Zuok ikusi egiten dozue, jentea, zelan dago jentea bertso hau, saio hau entzuten. Nogaz dagoz, non? Zer jantzita edo, ala jantzi barik? Zuok ikusi, izen konkretune bat esan gure baduzue, aipatu gure baduzue baten bat, horia zuen esku. Baina kamarari begiratu eta ze entzule daukogu, zer ikusten da hortik? Hor adi dago bertso zale bat, bertso eske ala jaina. Soinua guri utzi diguta, zabalik beste pestaina. Tonoa altu, tonoa bajun, gaur nago apur bat gorri. Baina kritikez libratuko naiz, ze Juanjo ez da etorri. Hor batzuk sofan erdi botata, baterian
eta sareak zabaldu ditu, Orozkoren muga ertzak. Diasporatik pasaz musu bat, entzule mexikarrentzat. Endorfinazko piztu dira gaur, biolinaren bakean. Aber musuka hasi direnak, itxaron apur batean. Saiotan pipak jaten ziren lehen, ta gero lurrera tira. Orain batadun gizontxo hori, mukiak jaten ari da. Egunean behin erantzun dezu, gu hirurok entzun ala. Ta honintzan erruz erantzun dezu, Orozko araba dala. Nik begirada bota nahi nuken, zuen pizkola bizetaran. Gominola bi ikusi ditut, hau nire klubekoa da. Hor umetxo bat, hain masail gorri, hain polit, hain hile hori. Erdi buiaka, kexaka dabil, ama kendu mierda hori. Eta terrazan zaude Orozkon, harritan jarria bapo. Ta arkupera mugitu zara, trumoia entzundalako. Ai Orozkoko ume kuadrilla, bukatu arte itxaron. Begira zaku handiarekin, ekarri dugu Doraemon. Plato bat ez da bertxotarako, leku goxota barea. Saioko kontu aipatu nada, jarri duten landarea. Gure bidaia GPS-ean, ez da izan hain tragikoa. Sareak leio forman jarri du, gaurko ate magikoa. Nik aitorpen bat egin behar dut, bi hauek umedun dauden. Ta superrarro nago erdian, bat ere meritu gabe. Naiz pozik gauden zuei begira, parez pare pantailara. Hirurok edo bostok batera,
berriz itzuliko gara. Tira ba, onaino nire beharrak, espero saioagaz gozatu izana, eta hurrengoan be gugaz bat egitea. Nire aldetik placer itzela izan da, ikusi ezarren entzuleak gozatu arazi izan dugu zelako, edo uste horretan. Eta benetan placer bat izan da, eskerrik asko Oiana, eskerrik asko Onintza, eskerrik asko Alaia, eskerrik asko Alaitz eta eskerrik asko Gari, eta beste barik, eskerrik asko danoi eta zoriontsuak izan. Orain, zuen agurrentzako tartea, zeuena da berbea. Bariku kultural hau itzuli da gure alde. Zuen gandik urrutui geratu gera bestalde. Besarkadatxo bana ailegabe dixuabe. Zaila da hau kantatzen elkar besarkatu gabe. Zaila da hau kantatzen elkar besarkatu gabe. Martxoak 13 salto genuen eguna. Baina hau poza hemen gaur 3 daukaguna. Naizta normaltasuna dagoen oso urruna. Kontagiatuko alzen gaurko zoriontasuna. Kontagiatuko alzen gaurko zoriontasuna. Barrearen birusak irabazten ditu gerrak, ta horretan ez gara sekula izan alperrak. Eskertu nahi nituzke bostak eskuineko eskerrak, dena ederragoa delako zuei eskerrak, dena ederragoa delako zuei eskerrak. Txalo bero bat zinez gure musikarientzat, ta begonie musu bat zure alegin guztientzat. Arakatu ditugu 2 metro banara ertzak, eutsi goiari beti ta zaindu zuen ametsak. Eutsi goiari beti ta zaindu zuen ametsak. Kanta zarra zenbat gara, 4, 3, 5, 6, 7. Panorama ikusita gaur garbi inok ez dakin. Olakotan zeo zer argitu oizaio batin. Zuen gandik oso hurbil egongo garela beti.
zuen handiko oso hurbil egongo garela beti. Zabaldu da bihotza, zabalduz doa gerria, zuen gertutasuna dugunaiko igerria, zaindu zuen burua, zuen kidea herria, morea izan dadila anormaltasun berria, morea izan dadila anormaltasun berria. Beharra.